Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Aste santua, langileen eguna, itzalialdia, zubia, tira, dena atzean utzi eta itzuli gara errutinara. Eta zein den gure errutina, bada egunero euskarazko irratsaio bat egita, zuekin, kazetaritza euskaraz. Eta horrekin du lotura gaurko lehenengo efemerideak. Izan ere, duela 181 urte, 1884ko maiatzaren bostean, Hego Euskal Herriko lehen euskarazko kazetaritza artikulua argitaratu zuen El Correo del Norte egunkariak. Argiak aipatzen duenez, liberalen eta erreginaren aldeko aldarria izan zen artikulu hura nekazariei zuzendua. Hauek nolabait karlismotik urrundu eta ideia liberaletara gerturatzeko asmoz. Obrero eta nekazari leiala, zuena ez da errenta liberala. Motzak bezala botatzen dizu gainera, hortxe bere itzala, gora eta gora beti, gora. Gerora iritsiko ziren Euskadi egunkariko euskarazko atala, Aberri izeneko Bilboko egunkaria, Eguna euskarazko historiako lehen egunkaria izan zena eta frankistek Bilbo hartzean desagertu zena, Argia astekaria eta nola ez, Egin Euskaldunon egunkaria, Gara, horrela naiz irratira iritsi arte. Jarrai dezagun euskararekin 1981ko maiatzaren bostean sortu baitzuten Udalerri Euskaldunen mankomunitatea. UEMA, Aizar Mazabalen Udalerri Euskaldunen egunaren ospakizunen baitan herritarrei zerbitzua eman nahi zieten udaletako hautetsiek UEMA sortzeko batzarra egin zuten eta 19 udalerri batu ziren. Egun, tamainaz zein izaeraz askotarikoak dira mankomunitatea osatzen duten udalak, baina guztiek badute elkartzen duten zerbait. Udalerri euskaldunak dira guztiak. Zehazki, UEMako kide diren herri guztietan, biztanleen 70%tik gora euskalduna da. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude, udaberrian loreak bezala loratu. Euskararen alde lanean burubelarri aritu zen emakume bat aipatu nahi dizuete nik ba. Gaurko egunez zendu zen Carmen Albizu Danborenean 2007an euskaltzalea izan zen, euskara irakasten aitzindaria, 11 urtez eman zituen euskara eskolak Musutruk Tuteran, ikastola hasi zitu aurretik, gau eskolak sortu aurretik eta aeka iritsi aurretik. Hala argundu eta gutxira gazte batzuk azaldu zitzaizkion etxean ate joka. Tuterako dantza taldeko kideak ziren eta euskara ikasteko gogoa zuten. Carmenek segituan eman zien baiezkoa eta horrela egunero euskaltegi bihurtzen zuen bere etxeko egongela iluntzeko 7:00 arte. Gero eta ikasle gehiago zituen Carmenen euskaltegiak eta etxea txiki geratuta udalari euskara eskolentzako tokia eskatu zioten dantza taldeko gazteek. Erlojuaren etxeko ganbara utzi zien tuterako alkateak. Adinean gora eginda 1981 utzi zion eskolak emateari. Handi gutxira 1984an sortu zuten herrian Argia ikastola, 5 ikaslerekin. Gura sortzaile gehienak noizbait Carmenen ikasle izandakoak ziren. Euskal jendea festara edo aizea badak, izkiaren printza gozoak biribita xoko guzietan zehar, altza gaitezen laguno, oi Euskal Herriratza.
Bagoazen hizkuntza gutxitu batetik hizkuntza erraldoi batera. Gaur portugesaren nazioarteko eguna da, hizkuntzak 275 milioi hiztun baino gehiago ditu munduan sakabanatuta, eta hego hemisferioan gehien hitz egiten dena da. Portugesa gaur egun ere nazioarteko komunikazio hizkuntza nagusietako bat da, eta edapen geografiko handiko hizkuntza da. Handitzera bideratuta dagoena UNESCOren arabera. Hizkuntzak eta herrialdeak berak Portugalek uste baino eragin handiagoa izan dute euskal literatura eta kantangintzan. Hor dugu Jon Arretxeren Fatum liburua adibidez, Lisboako bazterilunak, hilik agertzen den Marisa eta hiltzaiaren bila ekingo dion Mario Barbosa. Que ouvindo a ritmo novo, no ser que tenho guardado, ouvindo a sua quem seria, se desejar fosse ser, é uma simples melodia das que se aprendem a viver, mas é tão consoladora a vaga e triste canção que a minha alma já não chora. Eta zer esan Fernando Pessoaren eraginari buruz, modernismoan izan zuen eragin handia zela eta portugaldar literatura Europara zabaldu zuen, Joseba Sarrionandiak poetaren hainbat olerki euskaratu zituen. Entzun? Amodio gutun guztiak dira erridikuluak. Ez lirateke amodio gutunak ez balira erridikuluak. Norbaitek pentsa lezake Pessoa hain poeta sentikorra izanik araroa dela amodio gutuen ibarra egitea, baina honela amaitzen du poema. Baina finean amodio gutunik sekula idatzi ez duten kreaturak soilik dira, benetan erridikuluak. Aunque me hayas olvidado, te escribiré los versos que nunca te hice. Seré puntual como siempre quisiste. Va a ser de mí. Baina bere poemak euskaratzeaz gain poetaren omenezko olerkiak idatzi dituzte Atxaga edo Sarrionandiak, Asteasuko idazleak askotan sartu izan ditu beste hizkuntzetako hitzak bere idatzietan, eta horixe egin zuen Etiopia poema liburuan portugesarekin. Gainera, bertako poema batzuk Ruper Ordorikak abesti bilakatu zituen, hautsi da Anfora diskoan. Eta Ruper bera izan zen Sarrionandiaren Marinel Zaharrak liburuko Fernando Pessoa izeneko poema musikatu zuena. Ni ez naiz Norugako errege diskoan topa dezakezue abestia Alberto Cairoren bisita. Egunen auzu neu etorri Alberto Cairo baino. Erraiten zeutan Fernando Pessoak, eta mintzairan hasiz eta lokarri gape. Irauten zuen solasa, irauten zuen solasa, eta eguzki lorek bezala. Baina badakizu ezer, Pessoak Hego Afrikan eman zuela urtzaroa, Durban hirian zehazki, haren aita ordea Portugalgo kontsulatua izan baitzan, eta honek balio izan digu beste lotura bat egiteko, izan ere gaur Afrikar ondarearen mundu eguna da. Nio, ederra lotura. Afrika munduko ondarearen zerrendan gutxi ordezkatuta dagoen arren, Afrikako ondasunak mundu osoan inskribatutako leku guztien 112 inguru dira. Ondasun horien 100 handi bat, 129, arriskuan dagoen munduko ondarearen zerrendan dago. Hainbat mehatxu garaikideren aurrean, ala nola klima aldaketa, kontroli gabeko garapena, ezkutuko eiza, istilu zibilak eta ezegonkortasuna, Afrikako ondare askok beren aparteko balio unibertsala galtzeko arriskua dute. Horien artean daude Tanzaniako Ngorongoro kontserbazio eremua, Kongoko Errepublika Demokratikoko Garamba parkea edo Kahuzi Bieka parke nazionala. Desiria que manina jetere kanidaine taiwaga tarenie de queen que mani ne warire na koroya kwa que mani ne wajo noridirie.
Tira, joan gara Portugalera, joan gara Afrikara, eta Argentinara ere joango gara. Marcos Zedin buruk hitz eman zigun markatu, El Eternauta telesaia hitz egingo zuela, eta hori egingo dugu gaur. Tira, baina aurretik gauk ere telesaia eta pelikula batzu gomendatuko ditugu puri-purian tartean. Baina horietatik gomendio handiena zinema aretoetara joatea izango da. Egun gutxi falta dira Peio Gutierrezen erreplika filma zinemara iristeko, eta beraz zuzendariarekin hitz egingo dugu. Eta nahi alkortarekin atzo amaren eguna zela itzaki hartuta, amatasuna eta feminismoa izango ditugu ardatz. Eta sudurgorriak aipatuko ditugu, eta maite dutak, eta musika, eta kontutxo gehiago. Eta nahi duzuen guztia entzuleok. Ze gaur astelena da bai maiatzak 5 ditu, eta gu hemen gara kafea prest dagoeneko. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Tira, ez usteko bisita izango genuela uste genuen, baina azkenean hor erdibidean geratu zaigu. Beraz, aurkeztuko du gaurko lantaldea, June Romatete Ibarguren, egunon? Astelenon. Bai. Bastateko astelena daukagu. Goiuri Zeizarandi, egunon? Egunon Euskal Herria. Eta izketan ari zeizuena, Uinigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 972 du, maiatzak 5, goizak 10 eta 18 minutu, gu 3, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan, ongitorre guztioi naiz irratian zarete, bigarren kafean. Llevo un invierno de mierda, toda una vida y jamás vienes tú a preguntar. Hoy necesito tu fuerza. Hola, perdona fatal. Goizeko 10:19 minutu, eta batzuk hemen aspaldiko partez maite dutik esan gabe, baina tira, ez da nire txanda oraindik. June Romatet, zeina zure maite duta? Bale, ni hasiko naiz, bale. Nik erresa daukatela, oso nun prestatzeko ezer behar, eta egia, duela hilabete batzutatik, banekila maite dut botako nuela, duela hilabete batzutatik sarrera erosita neukalako, maitatu nuen, eta justo esateko perfektua ez, maite zaitut festa bera, larun batean ospatu zena beken, han izan nintzen lagun batzuekin, nire txiki-txikitateoko paiazoak izan direnak eta bizitza guztian izaten ari direnak oraingoz behintzat, maite zaitut edo omenaldi bat egiteko asmotan joan ginen, bagenekien zertara ginoa zen, izugarria izan zen egunean, bera nola hasi zen, nola sartu zen jendea bekera, batez ere gurasoak nola sartu ziren eromoduan bekera aurrak zintzilik zituztela, zintzilik zituzten askok, edo tiraka, edo zintzilik, baina sartu zituzten azkartokia hartzeko. Nere sentsazioa bai izan zela batzuek etzekitela zertara zijoazten, bai perrizia porrotxean inguruko zerbait zela, bai hortik zijoala dena, baina etzekiten
Perrizita Porrotxe ingo zitzaien omenaldia zela. Ez zela Perrizita Porrotxen ikuskizuna, bera, orduan noski haiei egiten zaien omenaldi batean ez zaie eskatuko hasieratik bukaera arte lanean egoteko. Haiek gozatzeko zeuden, haiek zeuden entzuteko, eta haien abestiak izan ziren denbo guztian, kantatu, dantzatu eta denetik egin genuena, baina haiek azkeneko bi kantetan atera ziren. Ordura arte behaiek ere gu bezala, alki batzuetan zeuden dena ikusten, eta bai sentsazio hori izan nuela, baina nik behintzat disfrutatu nuela pila bat. Nahi baduzuek geroago sartuko gara, edo kontatuko dizuet, pixkatxo bat geroago ondo ze ikusi ahal izan genuen, baina hori. Maitatu nuela larun bata. Al otro lado del mar, de los recuerdos no podemos... Gorkak hemen bota digu, kaixo Gora kazetaritza euskaraz, nire maite duta da maite zaitut, ze ederra omenaldia, denok sudur gorria, zenbat jende holtzan, ze polita, nire urtetako oparia. Tira, Gorkak ere bat egiten du, uste dut gaur Euskal Herriaren maite dut kolektibo ere izenda genezaken horrekin jada ez dago jaiegunik, dio. Bueno, ez dago, horrela ikusita Gorka ez dago. Baina, tira, udara ere hortxe buelta. Gaboneko arbola bilatzen hasi borrokaztu Gorka. Amonako lasaten zuen. Gabonak pasata, kontuatzeako inauterik, azte santu pare bat zubi udara, eta kontuatzeako, berrize gabonetan, ja? Bueno, amona, urte guztien barra do. Gaino, korrika juteat, bale. Ze hona dantza 15 danak. Ui, ze pelota Gorka, hor. Eske, gaur oso ondo aritu gara, Agia da, dantzan ari ginela, momentu batean begiratu zarete zerbaitola... Eske, izugarrizko energia. Zure energiak zaplasteko moduan harrapatu baitu. A ber, azte bete luze egin dut oporretan, eta... Bai. Mikrofonoak ere zaplastekoa jaso du, dantzatzeko. Bai, jodiot, abultzadu, baina... Jori askotan egiten dut, Bai. Momentuan, azken momentu eratetak. Bai, ez, oso ondo. Mikrofonoa hau entzulei kontatu behar diegu. Mikrofonoa Gora ez doan garaitik oso eroso bizi naiz. Ze mikrofono honeko, bai, beso bat dauka hidraulikoa edo ez dakit edo malgukiekin onola da bilen, eta ez dakit zergatik pixuetze oso ondo ajustatuta, eta mikrofonak horrela Gora egiten zidan, eta desagertzen zanera berriz ere, eta lortu nuen estutzea, eta bai, nahiko zoriontsu bizi naiz orduztik. Goiori, Zarandia zein da zure maite duta? Begira, ea ondo azaltzen naizen, zaian pixka bat arraroa irudituko zaizu, baina egun hauetan, egun batzuk izan ditu dela, egon nintzen aurrekoan Gasteizko Gamarra parkean, bakizu horrik erilekuak daudela, eta horrela parketxo handi bat dagoela, eta azkenekoz nian egon nintzen eskolarekin irtera bat egin genuenean. Ginen uste dut DBH3, DBH4 horrelako zerbait area joan ginen, eta ezagutu nuen. Eta oain egun batzuk pasa dira eta pentsatzen aritu naiz, ze garrantzitsuak diren eskolako irteerak ezagutzeko, lekuak ezagutzeko. Hau da, nire gelan, bazeuden ume asko bidaiatzen zutenak, familiarekin. Udaran Txiprera goaz, gu udaran Parisera goaz, gu udaran Londresera. Baina geunden asko, gure gurasoen lanaren gatik, edo egoera ekonomikoaren gatik, edo dana dalakoa, ez genuenak bidaiatzen horrela. Bidai handiak ez genituen egiten familiarekin. Eta orduan, guretzat, lekuak ezagutzeko aukera bakarra edo, garai hartan bazen eskolako txangoak, eskolako irteerak. Eta Gamarra bipatu dut nik, DBH laugarren mailan joan ginelako ara, baina gerora guk elkartrukea egin genuen Poloniako ikastetxe batekin, eta nik bidaio horretan ezagutu nuen Praga, bidai horretan ezagutu nuen Berna, bidai horretan ezagutu nuen Krakovia, bidai horretan ezagutu nituen herrialde asko, uste dut, soilik gaur egun ezagutzen ditu dela, eskolak aukera hori eman zidalako. Nik gurasoekin soilik Frantziar estatura joan naiz. Hau da, nazioarteko bidaia, gurasoekin edo familiarekin, Frantziar estatura bakarrik egin dut. Ezin izan haute beste inora eraman. Eta orduan pentsatzen aritu naiz egun hauetan, ze garrantzitsuak eskolako irteera hauek, eskolako txango hauek mundua ezagutzeko,
Eta ze garrantzitsuak noski, eskolak baita ere, laguntza eskaintzea, horrelako bidaiak egiteko, diru hori ez daukaten ikasleentzat edo familientzat, eta hau dena, egon naizelako jamarran. Baina, ulertu da esan nahi nuena? Ulertu da, perfectamente. Hala. Nik ere lotuko dute bidaiatzearekin eta pixkat haurtzaroarekin, badara matzate, ustakit, 10 bat egun hola bueltaka hemendik kanpo, Espainiar estatutik, herrialde katalanetatik eta Kanaria irletatik, eurek ere badaukate, euren sentipen propioa Espainiar estatuaren girotik garatago, baina tira ez da gaur aldarrekapen lurraldekoa egin nahi dudana. Kontua da abiatu ginela, joan den ustiralean duela 10 bat egun, esan ezintarrak Valentzian kontzertu bat jotzera, bertako euskaletxean aritu ginen. Oso goza ederra izaten da, normalean etxetik kanpo euskaraz kantatzea, nire egokitu izan zait behin baino gehiagotan, eta batez ere, sentsibilitate bat dagoenean ez, eta bertan bazegoen, bai euskaletxearen giroan euskeraz ikasten, euskaraz zekiten eta batzuen inguruan, baina baita hizkuntza gutxituen edo beste imaginarioekin, interesa daukan jendearekin. Han Bizpairo egin genituen, Parrandako eskorrare bai, handik Tenerifera joan nintzen, eta bertan kuadrillarekin, umetako taldearekin, 40 urteak aurten beteko ditugula, bide batez ekainaren 5 urte betetzea da, June, Goiuri, jakin dezazuen. Nik badakit. Gogoratuko naizen egunan berten beste gauzat izango. Jakin, badakit. Zara garrantzitsuago jakitea edo gogoratzea? Lasai, egun horietan, zekizut egunak jakingo ditutela egun dien. Gogoratzea. Bai. Gogoratzea garrantzitsuago, ez? Nik gara uste, ez dakit. Bueno, kontua horian ibili ginela, eta uste dut nire maite duta dela, nolabait, denon, ni neuren, nire egokitzeko aitasuna, baino bestien ere bai, ez? 40 urte eta gero, zure lagunak badira, zure aur garaiko lagunak, baina bazoaz zure maniatxoak eta zure, ez dakit, arraro tasun horiek garatzen, ez? Eta, egia esan, ez dut gehiegi hori sentitu, nahiko kuadria moldarra esagara. Bakoitzak bere logela izan du? Ez. Eta oea elkar banatu duzu? Ez, baina logela intxikia zen, iaia sentsazio hori zela. Ez, eta gainera, pixat, merketze aldera gure apartamentuak zituen bi logela, bi oeko, eta sofakama bat, sukalde moduko batean apartamentu zen. 5 pertsona ginen logela bakoitzean. Beraz, dena oso elkar bizitzan zegoen. Zuk goizean kafea prestatzen hasten bali mazinen, esnaten zenun lo zegoena. Komun bakarra genuen. Udalekuak. Hori da, komun bakarra genuen. Eta beste gozat, harritu nahuena izan da oso natural kuadrian bat dutxatzen ari zela, beste hortza garbitzen, eta behar bali mazan besteak pixa egiten zuela. Komun bakarra zegoen, eta hon multiusos egiten genuen, ez zegoen ez da zerrenda edo ateisteko zeharik. Nik hemen behin nire maite dut batean, esan nuen gero amak bronka bota zidela, baina nire gehien gustatzen zaidan gauza da, nire lagunekin dutxatzen ari naizen bitartean, beraiek dutxaren ondoan egotan niri gauza kontatzen. Ara, bai, gure ala ibiltzen ginen, bai. Eta batez ere, pixkat aspertzeko tarte hartzea ere, bai. Niri koste egiten zait ondartzara joan eta ondartzan etzatea. Eta egotea. Antxitatea sartze zait. Pentsatzen dut bizi dugun bizi erritmoaren ondorio ere badela. Eta orduan, oporra betan egin ditugu gauz asko, montamaikak hartu eta teidera bidean kriston paliz hartu hor 6-7 ordutako buelta bat egiten, zen necesidade, pentsatuko du entzuleak. Exactamente, nik ere entzulea izango be. Mendi buelta bat egitera joan, eta kilometro asko ez ziren ateratzen, baina azkenan 6 orduko buelta, antxe menditik itxasora, itxasotik mendira, eta bueltaka, egin ditugu snorkela eta bestelakoak, baina egon dira egunak ere, nahiko 3 ordu ondartzan kieto egoteko horitakoak, eta puntuare hartu diet. Beraz, maite dut ez egokitzapen hori, eta maite dut lehenguan lagun batek bidalizun horrelako idatzi bat, ez da gitu ondo nondik atera zuen, ezin dut iturria adirazi. Baina ez dut lehenen lagun handienak egiten dire 30 urte bete baino lehen, eta sekretua dela aspertzea, elkarrekin aspertzea. Alegia, gaur egun egiten ditugula planak eta geratzen gara zerbait egiteko. Baina zegoela garai bat nun geratu egiten zinen.
eta gero erabakitzen zenuen zerbait egiten zenuen ala ez. Bueno, ez dakit, honek beste bueltara izango du, kuadriaren inguruan gauza asko hartu daitezkelako, baina gustatzen zait pentsantzea lagun horiekin aspertu egin naizela bizitzan askotan, eta elkarrekin aspertuta sortu direla horrelako lotura batzuk, gaur egun ere hor daudenak. Beraz, gaur tokatzen zait esatea gora kuadria, beste batzutan tokatzen zait esatea kuadria dekonstruitu beharko genukeela, baina kontraesan horietan bizi naiteke. Kiko Llaneras. Bai, zauna. Berak idatzi zuen. Ze azkarrago juri, Jesus. Eske, karo, testua elkarbaratu diguzu, testua Googleen jartzen duzu, eta lehenengo emaitza da... Ze azkarrago juri. Testua bera. Entzule goizeko 11:30 minutu ditugu Indabeko lagunen eta etxekalteko lagunen noizean behin entzuten ari gara, baina gaurko gure lehen gonbidatuari ere galdetu barko diogu zein den bere maite dut. Ze pentsatzen dut intuizioz sobran dabilela eta konturatu dela gaur berari ere galdetuko geniola. Nahi Alkorta egunon eta ongi etorri berriro bigarren kafera. Egunon, eskerrik asko. Zein da zure maite duta? Nik esango dut maite dudala amatasuna. Eta gainera oso konbikzioz. Azkeneko urte hauetan amatasunaren inguruan lanean maitemindu naiz amez. Eta iruditzen zait hori ere aldarrikatu behar dela. Bere argi eta iunekin, baina maite dut. Eta nik ere asko gozatu nuen larun bateko kontzertu hortan. Eta azkura egin didate ama taldeetan sortu diren kritikek, ez? Leno aipatzen zen nuen bezala, ez genekiela oso ondo batzuek nora gindoa zen, eta sensazio hori eduki du jende askok, eta kritikak iritsi dira ama taldeetatik, eta horrek ere azkura pixka bat egin dit. Hortxe gure maite dutak, txatean beste maite dutik ez palin badago, eta segituan behiratuko dut, esango nuke ez, gaurko saioa berriz ere martxan jartzeko moduan bada. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith. Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we'll make the mundane a masterpiece. Oh my, love. I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. You laying me down till we're dead and buried on the edge of your knife, staying drunk on your ride. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something. Gaur Euskaltzaindiaren hiztegian ama bilatu dut eta lehenengo definizioak hala dio. Seme edo alaba bat eta gehiago dituen emakumea. Baina pixkanaka horietan aurrera jarraitzea erabaki dut, eta lotutako hitzak aurkitu ditut. Ama orde, ama andre, ama ponteko, amama, ama bitxi. Aurrera erago ere egin eta ama hizkuntza, ama eskola, ama zulo, amaren gonape, amaren sabel. Pixkanaka aurrerago jarraitut eta amaraun eta amantal ere aurkitu ditut. Eta gustatu zait. Gustatu zait ikustea zenbat hitzetan dugun ama. Zenbatetan gure espainetatik ateratzen diren letra horiek elkarrekin. Gustatu zait amantal irakurtzea eta baita amaraun ere. Hein batean, amen definizioaren zati txiki bat ere izan daitezkelako. Atzo amaren eguna izan zen. Eta ni normalean halako egunak inoiz ospatu ez baditut ere. Gaur hitz egin nahi nuen honetaz. Amez eta haien amaraunaz. Naia Alkortak bidea egin du amatasuna eta feminismoa lotuz, eta honen inguruan alden kontzientzia gehien sortuz. Ama izateak badu eta zaintzatik asko, eta berez beste ama batzuk ere zaintzeko naia eta beharra ikusiko zuen ziurrenik edo akaso. Hala ere nori galdetuko diogu honen inguruan hobe naiari berari baino. Beraz, gurean dugu gaur naia, lehen aurkeztu dizuegun bezala,
eta lehenik eta behin, bueno, egun honeta ongi etorri nahi. Eskerrik asko. Bai, hasteko bi galdera egiten dizkigula etortzen diren gonbidatuei, eta ez dakit, goiurik egingo dizkizu, nik egingo dizkizudan, agian goiuri egingo dizkizu Nik. ohitura hori dugu eta. Bigarren kafeko bi galdera ofizialak. Nik biak botako ditut eta zuk aukeratu bietako zein erantzun edo ausartzen bazara biak. Lehenengoa da, ea nola gustatuko litzaizuken edo nola irudikatzen duzun zure funerala, zure hileta. Eta bigarren galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina pelikulan kontatuko dugu soilik zure bizitzako etapa bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken. Beraz, bi galderak botata esan bezala, gu erantzun bakarrarekin konformatzen gara, baina badago zerrenda bat, dela gonbidatu ausartuen zerrenda, dela, bi galderak erantzuten dituztenen zerrenda, beraz, hortxe botatzen dizut. Bueno, nik argi daukat, ez dut funeralik nahi. Iruditzen zait, agur zibilaren kontu hori funerala zuritzeko beste modu bat dela. Orduan, agurtu nazala, nahi duenak nahi duen bezala, edo ez banaute agurtu nahi eta ospatu banaute, ospatzen banaute zoragarri, eta filmea, indarkeria obstetrikoaren inguruko filme bat gustatuko litzaidake, tamalez askoren filmea izango litzatekelako. Wow, bi erantzunak oso potenteak, lehenengoarekin geratu naiz, ez duelako orain arte inork horrelako hausnarketarik plazaratu eta gonbidatu guzti egiten diogu galdera hau, baino oso interesgarria. Urria daukanak ere, gehiona izaten Eta orain ja gaian pixka bat gehiago sartu da, ja lehenengo bi galderak erantzun da. Bai, hasi nahi nola galdetzen, eta sinpleki, atzo amaren eguna zen, ospatu zenuen? Ez. Ez nuen denborarik izan. Amatasunak irentsi ninduen. Ez, azkenean nik ere ez ditut horrelako egunak ospatzen, iruditzen zaidalako emakumeen eguna ospatzea bezalako alitzatekela. Eta beti esaten dugu ez da agian ospatzeko egun bat, baizik eta aldarrikatzeko egun bat, eta hortaz, hortan aritu nintzen, ez? Amatasunaren inguruan, kontzientzia sartu nahian. Ospatzen den egun hauetan edo jendeak ospatzen duen egun hauetan eskerrak emateko edo lore sortako oparitzen dira normalean, zuk zer oparituko zenuke eta agian egun batean baina gehiagoetan egin beharko litzateke? Hombre, hildako loreak ez, mesedez. Opari nahiko makabroa izaten da, ez dakit hortan pentsatu izan dugun, baina hildako loreak oparitzea agian ez da egokiena. Uste dut oparitu behar direla tuperrak, oparitu behar direla sukaldea garbituko dizut, edo lasai, kristalak nere kontu. Horrelako opariak beti ongiak. Nik hasieran aipatu dut, ez? Ama izatea dela, Euskaltzaindiaren hitzetan, seme edo alaba bat edo gehiago izatea, baina zuri egin nahiko nik zuke galdera zer da ama izatea? Definizio hori argi dago oso itxia dela, ze badira asko ama direnak edo izateko bidea jorratu dutenak eta ez dutenak inoiz aurrik besotan izan edo aurrik bizirik besotan izan. Orduan, ama izango da, amatasunaren inguruan kontzientzia garatu eta ama nortasun hori bere gain hartu duen edozein pertsona. Eta hortik aurrera aurrak izan edo ez, eztabaidatu genezake. Ze definizio horri heltzen baldin badiogu, noiz arte gara ama. Noiz arte gara aurren guraso, ez? Galdetu jozu 80 urteko emakume bati 8 bilo badauzkanari, ea ama den edo ez. Nun jarriko dugu muga hori. Eta, nahi hasieratik aipatu dugu, ez? Pixka bat amatasuna eta feminismoan sartu nahiko genukela, zure burua feministatzat duzu. Izan dituzu momentuak ama izateak eta feminista izateak kontraesanak ekarri dituenak? Nik uste dut feminista izateak kontraesanak sortzen dizkizula egunero edozein arlorekin. Baina bada amatasuna bereziki kontraesanera garamatzan momentu bat, ez? Badakigulako borroka feministari esker amatasunaren inguruan erabakitzeko ahalmena handiagoa daukagula eta amatasun hori deseraiki edo desira hori deseraiki nahi dela, baina gero aldi berean ama izan nahi dugun eta feminista bezalako katzen garen emakumeok izugarrizko gatazka daukagu, ez? Lehendabizi erabakitzeko ama izan edo ez. Eta gero, ama izatea erabaki ostean munduratzea ikuspegi horretatik.
nahiagoko nuke ama eta feminista ez izan, ze asko zerrexagoa izango litzateke feminista ez izatea, behin betaurreko moreak jarri dituzunean ezin dituzulako erantzi, eta amatasuna eta feminismoa gurutzatzen diren esparrua oso gogorra delako. Egunero etengabeko eztabaidan zaudelako hartzen duzun edozein erabaki txikik izango duen inpaktuarekin. Ez orduan, eztabaida hori ez da momentu bateko, baizik eta etengabea da, eta niri pena handia ematen dit, ze egia da feminismotik amatasunera iristen zarenean betaurreko hiek jantzita, deseraikitze lan horretan eztabaida handiak daudela, baina ez ditugu ahaztu behar ama izan ostean feminista bihurtzen diren emakume pila bat daudela, eta hoiek beraien tokia aurkitzea oso zaila izaten dutela. Eta zergatik, agian ordura arte erdieroso edo bizi izan direlako eta konturatu direnan amatasunak ekartzen dituen zama guzti hoiek ze pixu daukaten eta ze beharrezkoa den feminismoa, beraien esparrua topatzea oso zaila egiten zaielako, oraindik ere badagoelako feminismoa eta amatasuna uztartzea ezinezkoa dela, edo molde jakin batean bakarrik eman daitekela sustatzen duen mugimendu bat, eta hori oso bortitza egiten da. Agian, zaila da definitzen, baina zerin izan daiteke kontraesanik handienetako bat garatzen dena, bi kasu horiek elkartzen diren momentuan. Emakume askok sentitzen dugun kontua da, ea ote naizen feministegia ama izateko, edo ama egia feminista izateko, ez? Eta nik uste hor argi gelditzen dela nortasunean txertatzen den eztabaida bat dela, eta egunerokotasuneko gauza txiki guztietan sortzen duen mina haundira eramaten dela, ez? Eta hor, badaukagu gizarte antolamendu oso bat. Tamalez, matxismoan ezitakoak gara guztiok, eta guztiok dauzkagu patroi horiek barneratuta, eta deseraikitze horretan askotan sentitzen duguna izaten da, ostras, eta orain nun kokatuko naiz, ez? Eta kokatze hori, askotan oso zaila izaten da, ematen duelako autu bat egin behar duzula, ez? Eta agian, kazetari feminista bezala definitzen zarenean, ez zara ari autu hori etengabe egin behar izatean, baina ama eta feminista definitzen zarenean, bai. Niri gertatzen zait, eta hoia hausnarketa barkatuko diazu, elkarrizketa tetegatik, baina niri kontraesanak sortzen zaizkit oso hasieratik ama izan gabe, ze ni feminista naiz, eta oso argi daukat ama izan nahi dudala. Eta hori eta ez dakizue zenbat jendek galdetzen didan, eta nondik datorkizu desio hori, eta ez alda desira matxista bat, zu, hain argi edukitza ama izan nahi duzula, zergatik izan nahi duzu ama, ez zara inoiz izan, orduan ez dakizu zer den esperientzia hori, orduan ez da esperientziatik datorkizun zerbait, nondik dator. Eta horrek, nire ama izateko desira hori zalantzan jartze horrek, sortzen dizkit, baian da feminismoarekiko daukadan kontraesan handiena, edo ezleku handiena. Eta liberean izugarrizko epaia da. Hau da, askotan hitz egiten dugu, ez, ama garenetik epaitzen gaituzte, ojo, zenik esaten dudanean ama izan nahi dut hori, eta bueltan datorkidanean galdera hori, ze gainera ez da izaten galdera hori oso tono maitakorrean eta kuriositatez, baizik eta ez, guazen hor ez aurian mina matera. Horri izugarrizko epaia dago. Zegoen, hemen gaudenon artean ama bakarra daukagunez, uste dute, keso erantzuna bakarrik zuke mandezakezula naia, baina uste dute denok hausnartu ezakegulez. Duela gutxi bilida, saretan bueltaka bideo bat, ez dut gogoratuko oraintxe autoretza, baino, aipatzen zuen amatasun kontzientea zitze egiten denean, ea ze kontzientzia zari garen, ez? Ea posible den ama izan gabe eta amatasunak sortzen duen guzti hori bizi izan gabe, kontziente izatea, zezuk ezin ez izan kontziente, hau diot, berak nola esaten zuen, ez nik ala uste dudalako, ezin izan kontziente amatasun horrek sortuko dizkizun zalantzen inguruan, ezin izan kontziente zure osasun mentalean izango duen eraginaz, ezin izan kontziente gauza askotaz, ez? Eta beraz, amatasun kontzientea plantea ote ziteken, eta uste dut atorrela pixkatere bat goiurik aipatzen zuen honekin, ez? Proiekzio batzuk egiten direla, baina proiekzioik nondi datu zen, eta... Bai, eta gainera, nik uste dut kontzientzia zitze egiten dugunean, kontzientzia gutxien daukagula, amatasuna zeharkatzen duten indarkeriak zenbatekoak diren. Amatasuna gaur egun, txosten desberdinen arabera, kontsideratzen da pobrezia arrisku faktore garrantzitsu bezala. Orduan, hortik abiatzen baldin bagara, ulertuko dugu zenbat indarkeriak
gurutzatzen duten amatasuna. Eta hala ere, emakume askok daukate desira hori. Desira hori eraikia ote den, nik geroz eta zalantza gehiago dauzkat, eta badakit esentzialista bezala etiketatuko nautela hau esateagatik, baina eske agian barrutik datorkidan zerbait da, eta gainera, emakume feministeetan ikusten dena da, jolin, eske ni saiatu naiz desira hori deseraikitzen. Osea, nik nahi dut ez nahi izan. Baina horrek sortzen duen zirimola hori, pentsa ezina da beste esparru batzuetan, orduan. Zenbateraino dan eraikia, noski daukagula hori, baina ni ez naiz inoiz panpinekin jolastu, nik ez dut inoiz biberoirik eman, eta hala ere oso argi neukan txiki-txikitatik ama izan nahi nuela. Orduan, nundik datorkidan, ezingo dizut esan, eta ez gara hemen hasiko psikoanalisi freudianoak egiten, ez? Baina, badaude pertsona batzuk desira hori daukatenak, eta agian nahiagoko luketenak ez izan, ze gero marroi bada, osea, ama ez izateko autua ez da erresa sozialki epaitua dagoelako ere bai, baina gaur egun esparru feministetan epai gehiago jasotzen da ama izan nahi dut esaten dugunean, eta hori ere ez da justua. Bai, nik ere pixkat justu Goiurik esan duena sentitu izan dut ez deni, oso gaztetetik egon naiz militantzia batean, egon naiz feminismo militantzia batean, eta nire ingurua bihurtu da pixka bat bortitz alde horretatik, badelako nik ere sentitu izan dudalako, nire gurasokoet izan didate, nik aurrak ikuste ditut eta aurrekin jolastea pila gustatzen zait, aurrak asko gustatzen zaizkit eta beti esan dut nik ama izaneko nukela, eta momenturen batean urrundu behar izan naiz militantzia horretatik, izan delako niregan sortu duen deserosotasun bat, esaten, nik agian orain behar dut deskantxu bat feminismotik eta ez inguru horretatik. Baina aipatu zula indarkeria hitza eta pixkat banuen galdera bat edo, hausnarketa bat egin nahiko nukeena, ama izatea erabakitzen den momentutik ze indarkeria jasotzen direnen errepaso bat komila artean egin nahiko nuke asko direlako eta justu aipatu duzulako badela oraintxe bertan dagoen egoera bortitzenetako bat. Lehendabizikoa eta nik uste dut auzo agerikoa dena indarkeria matxista ematen den inguruneetan, amak direnek iesbidea oso zaila izaten dutela. Beste alde batetik gainera hor indarkeria judiziala ere batzen da. Hau da, ama babesleak deitzen zaien hoiek beraien aurra babesteagatik egiten dutenean askotan kustodiak kentzen dira edo aurrak instituzionalizatzen dira, amak aurra babestu besterik egin nahi ez duenean. Indarkeria ginekostetrikoa bereziki ematen da abortuetan eta erditzeetan. Orduan hori ere amatasunari lotu diezaiokegu, baina ez amatasunari bakarrik. Pobrezia gehiago dago, arrazismo gehiago dago, aparofobia handia dago. Orduan, indarkeria hitz egiten dugunan ulertu behar dugu indarkeria mota guztiek badaukatela hor jomuga bat dela emakume bat zaintza ume txiki baten zaintzari begira, horregatik esaten nuen ama nola definituko dugun hor eztabaidatu genezake, ez? Ume zaintza baten ume txiki baten zaintzaren ardura daukan pertsona hori, eta noski, korrespontxala izaten baldin bada, eta bikote baldin badaukagu, edo kuadriako umea baldin bada, errezagoa izango da, baina emakume hori ja abiatzen da -1 puntutik, eta ez da inoiz iristen zero horretara, ez? Eta orduan hor, kontziliazioan arazo gehiago daude, eta horre guztiak sortzen du, bereziki, txirotasunak sortuko dituen indarkeria guztien baratze bat. Eta, suposatzen dutez, azkenean indarkeria horiek gertatzeko utxuneak daude, bestela horiek eliak emango. Zein dira nabari diren gaur egungo utxuneak, naiz eta esaten denez, aurrerapenak eman direla, aldaketak gertatu dira, eta horiek ere onartzeko badaude, baina utxuneak ere oraindik asko daude. Amek behar dute feminismoan espazio seguruak izatea. Eta hori da ezinbestekoa. Hau da, ni lurjota nagoenean eta ezin baldin naiz, astero joan naizen asamblada feministara joan, titiak odoletan ditudalako, hor ja, ari gara ama hori baztertzen, ez? Zorionez, geroz eta emakume etxe gehiagotan amasareak sortzen dira, eta horrek ere kritika sortzen du, adibidez, Tolosan badaukagu amasare hori, eta gero behar dira ere baliabide publikoak. Hau da, amek behar dute nagusiki dirua.
Eta gero, diru horrekin, baliabide desberdinak, eta batez ere, eta nik uste dut hemen azpimarra handia egin behar dugula, unibertsalak izan behar direla. Ze emakume askok aurrak dauzkate, eta ez daukate gurasotasun baimenik, ez daukate bestelakorik ezin dutelako justifikatu, ez dakizen bat hilabeteko diru sarrerak izan dituztela, eta orduan. Amatasunari falta zaiona da, nik uste dut aitortza politikoa, eta aitortza politikoa subjektu bezala. Badelako zaurgarria den esparru bat. Eta normalean ez da hartzen horrela. Baizik eta zu baldin bazara ama eta migrantea, orduan migrazioari lotutako laguntzak eukiko dituzu, edo baldin bazara ama bakarra izateagatik dituzun laguntzak eukiko dituzu. Baina ama izateagatik soilik, ez daukagu aitortza hori. Eta hori garrantzitsua da, ze sozialki ere aldaketak eragingo lituzke. Aipatu dituzu ama taldeak sortzen hasi direla asanbladetan, nolakoak izaten dira asanbladetako taldetxo horiek, zein da hoien helburu nagusia batez ere? Bueno, amak beti elkartu gara, esan nahi dut, leno portaletara aulkia jetxi eta kalean elkartzen ziren amak, eta auzoko ume guztiak denen artean zaintzen ziren, ez? Eta hori galdu denetik, amak saiatu dira beraien esparrutxoak sortzen. Azkenean, espazio seguruak sortzen dira, eta hori ezinbestekoa da. Epairi gabekoak, lehen aipatu dugu, ez? Epaitzen gaituztela ama izate nahiagatik ere. Orduan, epairi gabeko espazioak sortzen dira, non libre den esatea, hau mierda bada. Eta esaten dugu, eta elkar babesten dugu, eta ongi dago. Eta agian beste bat etortzen da kriston subidoiarekin, eta esaten du, ni gaur ondo nago, ez? Eta hori da energia guztientzat. Eta nik uste dut hori ezinbestekoa dela, esan alizatea zer sentitzen duzun, epairi gabe. Ze hor dago gakoetako bat, ez? Eta noski, badaude ama batzuk damutzen direnak ama izateaz, eta hori esateko askatasuna izatea amez inguratutako espazio batean, oso ausarta da eta ezinbestekoa da. Orduan, espazio horietan sortzen dena da, aldi berean egon daiteke norbait barrez, beste bat negarrez, beste bat txisalarriz, eta ez da ezer gertatzen. Osea, libreak diren espazioak dira. Badagian ere, ezakit amatasunetik kontsideratuko nuken, baina bada beste indarkeria bat jasotzen dena gai honen inguruan eta feminismoarekin lotuta dagoena, eta da abortatzeko, amatasun nahi ez hori, eta esperientzia ezberdinen igoera horretan gertatzen diren abortu nahi hoiek, asanbladetan nolako tokia izaten dute pertsona hauek, zure inguruan agian babesa eskatze hori, ama izan diren hoiei babesa eskatzea zaila ere izango da? Ez pentsa, justu alderantzizkoa izaten da. Norbait etortzen baldin bada eta esaten badu, atzo abortatu nuen, jasotzen duen besarkada kolektiboa, agian da are eta bihotzekoagoa. Eta hori niretzat oso ederra izaten da. Gogorra da, bakoitzak bere egoeratik egiten duen erabakia izaten delako, eta batzuetan ez delako erabakia ere. Batzuetan egoerak behartzen du, edo aurraren osasun egoerak, edo zure egoera emozional edo ekonomikoak, eta autu libre bat da. Eta da feminismoari gehien eskertu behar diogun lorpen bat. Abortatzeko eskubidea izatea. Tamalez, eta nik honekin benetako beldurra dut, kolokan dagoen eskubide bat da, eta nik uste dut ez dugula kontzientzia hori oso argi, baina geroz eta herrialde gehiagotan debekatzen ari diren gauza bat da, eta abortatzen jarraituko dugu. Kontua da, modu seguruan abortatzeko eskubidea eduki behar dugula. Eta hor dago gakoa, eta horri heldu behar diogu. Baina ez dadila izan abortatzeko eskubidearen borroka hori, amatasuna ukatzeko aitzakia bat. Milaka indarkeria ezberdin joan gera aipatzen, elkarrezketa osoan zehar, bada, zuregan oso entzuna izan den, ez, violentzia obstetikoaren gaia, esango zenuke zure esperientziatik ona, pasa dira urtetxo batzuk jadanik, aurrerapenak eman direla, ez da? Batzuk, bintzat. Zer nahi duzu erantzutea? Egia, jakinak. Bueno, indarkeria matxista guztiak bezala aldatzen di joan zerbait da.
Hau da, agian fisikoan aldaketa batzuk eman dira, eta zesarea tasa kontuan hartzen direnetik, zesarea tasa gutxitzen da, baina ze preziotan eztabaidatu genezake, baina agertu dira indarkeria juridikoak ere, bai. Badagoelako Oviedon gertatu zen kasu bat, non emakume batek etxean erditzeko autua egin zuen, eta poliziak ospitalera eraman zuen, hau da, tok polizia naiz gurekin zatoz ospitalera, eta epaiek arrazoia eman ziotenetik, orain mehatxu judizialak ere agertzen dira, erditzean beraien erabakiak hartu nahi dituzten emakumeetan. Orduan, eraldatzen ari den indarkeria bat da, zorionez geroz eta gehiago hitz egin, geroz eta konstienteagoa gara biktimak garenok, baina estatuan egindako azkeneko galdeketek esaten dute 40% inguruan badakiela gertatu zaiola. Hau da, konstiente dela violentzia matxista baten biktima dela. Badakigu edozein violentzia matxistaren konstientzia hartzea oso zaila dela, eta askotan ikusten dugula harreman toksikoan gure laguna, berak baino 3 urte lehenago. Hontan berdina gertatzen da. Eta gauza guzti hauen inguruan amatasuna, feminismoaren lotura honetan, zein dira gaur egun kontzientzia sortzeko dauden bideak, gehiago jakin nahi duenak nora jo beharko luke? Gaur egun dena sareetatik lortzen dugu, ez? Informazioa egon badago, gaudea geroz eta gehiago divulgazioan saiatzen eta errealitatea hitz egiten. Hau da, esaten dugunak amatasuna ez dela arroxa, ez dela zoragarria, oso zaila dela, egunerokoan oso zaila den zerbait dela, eta sareetatik jasotzen den informazio guztia bezala, ona eta txarra izango dugu, ni ez nago Inigorekin batera ados, uste dut lagunik onenak amatasunak ekartzen dituela. Hor sortzen delako benetako biluztasunetik harreman bat, ez? Eta ama batentzat egotea bakarrik izugarrizko plazerra da, ez? Aspertzearen plazer hori, orduan, badaukagu hor elkarri begiratzeko aukera bat, eta nik beti gonbidatzen dut jendea kalean dijoanean, ama bat aur batekin edo haserre edo ikusten duenean, epaitik begiratu beharrean irriparre bat eskaintzekoa. Zen ama horrek ziurrenik irriparre horrekin hartuko du energia beste 5 orduz aguantatzeko negarrez dagoen ume bat, gaixori dagoen ume bat, eta gainera telelana egin behar izatea, ez? Orduan, goazen pixka bat begirada aldatzera eta onartzera hor kalean figurante bezala agertzen zaizkigun horiek errealitatearen parte direla, eta denok garela alaba. Naia, pixka bat bukatze aldera justu, denboraz justu gabiltza, eta bai galdetu nahi nizula mikroak piztu baino pixka bat lehenago esan didazu, filtroa bai, filtroa ez, oso haserren ator, zerrekin zatuz haserre? Munduarekin orokorrean, astelena da, ez da egun ona. Ez, baina egia da, diskurtso geroz eta bortitzagoak agertzen ari direla amatasunaren inguruan, eta leheno esaten zuen Inigok, ez, agian zuk bakarrik esan dezakezu honen inguruan zerbait. Nik uste dut amatasunaz denok hitz egin dezakegula, baina ezin dugula jaso, hori hitz egin dezaketela parkean bezalako esaldiak, ze jasotzen ditugu ingurune seguruak izan barko luketen tokietan. Afraid to say it's true. Oh, I hope you know I will carry you on. Nik bukatzeko, Ane Labaka Maiozen ezur berriak liburu berritik gauza bat irakurri nahi dizuet, pixka bat astindu egin hau, Liburu guztiak astindu nahi, baina honek bereziki. Ama naiz, amatu nintzen behin, eta ikusezina naiz ordutik. Titiburuak aragi bizitan badaramatzat ere. Aita da, aitatzen dute, 2 aldieretan, behin eta berriro. Fularrean bilduta aldean zaramatzalako. Koloreak, inertzia patroiak irauli asmo genituen, baina honezkero, ezote zara ohartu autoan hor gidatzen duen, biotako nordoan atzean zure aldamenean kantari. Boom. All I sit in that car. Didn't have a bed to sleep in. Nik uste dut, hemen programa osoa pasa genezakela Andaiarekin hizketan badelako gai bat, adarrez berdinak dituela, baina, amaikak hortxe ditugu, eta eskerrak besterik ematea ez zaigu gelditzen, nahi eskerrik asko beste. Eskerrik asko zuei. To say I do. Eta Junek esan da bezala, goizongo amikak bueltan ditugu, eta azken ordukoaren bile egin behar dugu saltoa estudio zentraletara, Oñatze Izpuru lankidea bertan dugu, eta beraz segituan agurtuko dugu, dena prestaukagu dagoeneko. Oñatze Izpuru, egunon?
Egunon lagunok bai, egunon bigarren kafeako entzule guztiak. Gaurkoan Eustatek emandako datuak aipatuko ditugu, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan 12.904 haur jaio zirelako iaz 2024an. Konparazio bat egiten badugu 2023rekin 549 haur gutxiago dira, beraz, jaiotzen jaitsiera izan zen 2024an 23rekin konparatuz. Araban 5,5 jaitsi zen, Bizkaian 4,2 eta Gipuzkoan 3,2. Pasaden urteko laugarren hiruhilekoari dagokionez, Euskal Autonomia Erkidegoan 3.232 haur jaio ziren, aurreko aldi berean baino 7 gutxiago. Beraz, urtetik urtera badirudi beruntz doala. Jaiotzak amen adinaren arabera ikusten baditugu, 30 eta 34 urtekoen artean amen proportzio 32koa da, 2024ko azken hiruhilekoan 35 eta 39 urteen artekoa 22,7. Beraz, esan genezake, 30 eta 40 urte horretan jaiotzen direla aur gaien amak direla une horretan urteetan kopuru gehien jaiotzen direnak. 25 eta 29 urtekoen artean 14,4 da. Esango dugu, 40 urtetik gorako amak eta 25 urtetik berakoak baino gehiago izan zirela iaz. 40 urtetik gorako amak 25 urtetik berakoak baino gehiago izan zirela. Bestalde esan, Espainiako Auzitegi Gorenak atzera bota duela legelari talde bate Juan Carlos Borboikoa Espainiako erregearen kontra jarritako kerela bat ustelkeriaren kontrako fiskaltzak bere garaian artxibatzea erabaki zuen ogasun publikoaren kontrako delituagatik hain zuzen ere. Hain zuzen bertan autoak dio preskribaturik daudela egozten dizkioten delituak, zerga erregulazio bat izan zela. Kereilak hori bai, errege emerituak 5 delitu fiskal egin zituela dio, fundazio ezberdinen bidez, aitortu gabeko dirutza egin zuela eta doaitzekin lotuta izan dela. Legelari hauek defendatzen zuten, zerga erregulazioek ez zituztela betetzen erantzunkizun penala salbuesteko lege baldintzak eta delituak ez direla horregatik preskribatzen. Atzerrian egitura opakuak erabiltzagatik larriagotutako egitateak zirela eta beraz ezin dira preskribaturik izan, horregatik jarri dute salaketa hori. Momentu honetan berriz Bridgestone basauriko langileak Madrilen dira, bertan Japoniak duen enbaxadaren parean elkarretaratzea egitear dute, basauriko 335 langileri Kantabriako plantako 211 batu zaizkie, hain zuzen Japoniarra da Bridgestone eta bere esan bezala, enbaixadaren parean egin dute gaurkoan mobilizazioa. Ordubiak bitarte ariko dira eta ondorean Espainiako lan ministeritzako ordezkariekin batzartuko dira. Gaur ere greba eguna dutelako, basauriko langilek eta Madrilera joan ez direnak 12etan elkarretaratzea dute egitekoa. Momentuz, jarrerak oso urrun daudela dio Igor Menak, bertako langile batzordeko presidenteak, eta oso zaila ikusten du enpresarekin akordioa lortzeak. Gogoratu, kaleratzeak daudela mahai gainean, plantillaren 40% kanporatu nahi duela. Azaldu dutenez, Bridgestone negoziatzeko epea luzatzeko prest dago, baina negoziazioa luzatzea justifikatzen duen planteamendu berriarekin batekin bertaratuz gero soilik izango lukela zentzu hala dio langile komiteak. 11 eta 3 minutu lagunok, hauxe beraz kontatzeko genuena momentuz. Eskerrik asko ba, oinatzaiz pure huerdiko 12etan informazio gehiago izango dugu hementxe. Naiz irratian bagoaz aurrera gaurko astelenari, astelenetan kantu honekin aurre egitea. Mendilero bat zulatuan robi batekin makroproiektu. 1978an, Juan Mi Gutierrez Hernaniko Zikuñagako amatraineroa filmatzen saiatuko da, baina Guardia Zibilak zinta kenduko dio. Utxunea. 1979an, norbaitek Zikuñagako ama Birjina lapurtzen du. Utxunea. Eta 2019an, Juan Mi Gutierrez hil egingo da. Berriro, utxunea. Hasieratik genekien filma utxuneen ingurukoa bazen, utxuneak grabatuko genituela. Batzuk notableak dira, beste batzuk gordeta daude. Horixe esrantzigun Peio Gutierrez zuzendariak erreplika filma aurkeztu zuenean Donostiako zinemaldian.
Eta hantxe, Euskal Zinemaren Irizar Sariaren epaimaiaren aipamen berezia lortu zuen. Orduan ikusi ezuenak, orain izango du aukera. Peio Gutierrezen erreplika luze metrai dokumentala datorren ostiralean maiatzak 9 estreinatuko baita, Euskal Herriko, Kataluniako eta Madrilgo zinema aretoetan. Aretoetan egon aurretik ordea, aurre estreinaldi bat egingo dute bihar bertan, Donostiako Printzeme zinemetan, eta guk minututxo batzuk lapurtu nahi izan dizkiogu Peiori, estreinaldiaz hitz egiteko, egunon Peio? Kaixo, egunon. Zer modu zaude, urduri zaude? Orain azten naiz urduritzen. Ni normalan nahiko lasaia naiz eta ze naiz konturatzen zer datorkidan gainera, eta orain ja feitxa gehiago gainera tortzen direnean azten naiz urduri jartzen. Nik zalantza badokat, Peio, zinemetarako bideo guztia, pelikula egiten ari zinetenetik buruan zegoen zerbait da, edo bideak eman dizuen zerbait da? Egia esan, gaur egun oso zaila da dokumentalak zine aretotan ikustea. Orduan, egia esan, guk pelikula egiten genuen bitartean ez duenekan bat ere argi ze lortuko genuen eta zerrez. Eta hori pixkanaka aurkitzen jungera eta bueno, pelikularekiko interesa badagoela ikusi dugu eta batean hori estrenatzeko aukera atera zaigu eta oso pozik daude, ze benetan oso, bueno, ikusten da, ze zinearetotako kartelak ikusten dituzunean dena fikzioak dira, garai baten egontzan nolabaiteko boom bat ola dokumentalekin, baina gaur egun ja dokumentala ja gehiago telebistarako edo plataformetarako gelditu dira, ez? Eta egia da, badudera dokumental batzu pixkat personalagoak edo bereziagoak birenak, zine aretoan ikusteko aukera, ikaragarri ditzen zaigu guri, bai. Aritu da dokumentala nik aipatu dut Donostiako zinemaldian, baina Zinebin, Beautiful Dogsen, zinema dokumentalaren jaialdiaren 27. edizioan, Film for World Competition saiean, bueno, leku askotan oso desberdina da jaialdi batean aurkeztu edo zinema aretoetan aurkeztea? Bai, ze gainera, karo, oso desberdina da, segun ze zinemalditan aurkeztea, ze Donostiko zinemaldian edo Bilbon ere Zinebin, azkenan Euskal Herrian gaude, eta pelikulak gauza asko oso euskalduna da pelikula alde hortatik, ez? Pelikula txiki eta personala da, eta orduan, ulertzen, gauza asko ulertzen dira arazorik gabe, baina batean, Tesalonikako zinefestivalean Grezian, guk beldur hori genekan, ez? Ea Tesalonikako jendeak ze ulertuko zuen gure pelikulatik. Gauza oso basiko batzuetatik agazita, inkluso pelikularen zati gehienetan euskeraz egiten dugu, baina persona konkreto batzuekin, euskeraz ez ekitenez, gaztelaniaz egiten dugu. Eta, badaude matiz txikiak horretan, eta esaten genuen Ugal Grezian ez dira konturatzen noiz ari geran euskeraz eta noiz gaztelaniaz. Eta hori galdetu genuen bertako eta esaten ziguten oso garbi iritzen zitzaiela, haientzako ere sonoridade aldetik eta oso desberdinak zirelako euskera eta gaztelania. Orduan orain zineman, orain, estatu mailan estrenatuko dugu, batez ere hegoaldean, baina, Madrid eta Barcelona baita ere, horri da beste ikuspuntu batzuk ere ikusiko ditugu. Aipatu duzu, nazioartean aritu eta zalantzari bazegoela, ez? Agian etzela ulertuko elementu batzuk oso euskaldunak direlako, baina zuk kontatu zenigunez, zure hutsune pertsonal batetik abiatutako pelikula badela, hiltzenean bere pelikulak ikusten hasi zinela, eta hortik abiatutako zerbait dela, eta nik uste dut guraso baten edo inguruko norbaiten heriotzak sortzen duen hutsunea, hori unibertsala dela, eta hori ulertzen dela Lazkaon, ulertzen dela Sevillan, eta ulertzen dela Tesalonikan. Bai, nire ustez ere bai. Gainera, alde hortatik, hola oso erantzun polita izan dugu, publikoak eta pelikula ikusi duenean, asko oso identifikatua sentitzen dira, horregatik, ez? Denok bizi izan ditugu olako hutsune personalak, ez? Guretik gertu dagoen norbait desagertzen denean, eta pelikula justamente nik uste horri buruz dela, ez?
bueno, dolu prozesuaren amaiera bat emateko, ez? Hasieran pelikulak igual tristezia puntu bat eman dezake, baina gertatu izan zaigu berriki gertuko norbait hiltzaion norbait lagunen bat ikusi eta ez dakit zure pelikulara juntz, ustez oraindikan min emango didala pelikula ikusteak eta kontrakoa, pelikula oso sanadorea da alde hortatik, oso positiboa da, bueno, nola sormenaren bitartez, utxune horiek betetzeko aukera ematen duen, nik sormenaren bitartez egin du, bakoitzak bere bidea lortu behar du utxune horiek betetzekoa, baina alde horretik oso positiboa da nire ustez, hori, eta denek bizi dugu olako, bueno, egoera tristeren bat, eta pelikulak hortarako balio izan dezake, bai. Aipatu dugu, maiatzaren 9 ostiralean iritsiko dela zinema aretoetara, baina Donostian eta Iruinean aurrestrainaldiak antolatu dituzue, maiatzaren 6erako eta 8erako aurrestrainaldi horietan, zurekin hitz egiteko aukera izango dute ikusleek? Bai, bi aurrestrainaldietan bertan egongo gara pelikula aurkezten eta kolokietan. Hitz egiteko. Eta beste egunetan, bueno, azkenan Euskal Herria txikia da, osake, guk baita ere deialdia egiten dugu, pelikula ikusten duen edon horri, eta gurekin hitz egiteko, gogoa daukan edon horri, gurekin kontaktuan jartzea, eta guk gustora hitz egingo dugu filmari buruz. Peio, eskerrik asko gurekin telefonoz hartzetxo bat hitz egiteko tartea hartzeagatik eta sorte handia bai aurre estreinaldietarako eta ikusleek egingo dizkizuten galderak ondo erantzuteko eta baita ere zinema aretoetan estreinatzen denean ibilbide polita izan dezala aretoetan pelikulak. Eskerrik asko. Ea laben, bai. Eskerrik asko. Besarka da, Peio zein du. Ondo, aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you. And I'm not getting over it. Darling, is it cool? If I'm starving when it comes to this, I guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. Koreografia daukagu puri-purian tarterako ja? Sortzen ari ginen. Noski nola beti Harry Stylesen zinema abestiarekin ematen diogun hasiera sekzio honi, agian behar du koreografia bat. Beti abestiak aldatzen egongo bagina, agian ez, hori zailago baita, baina ja finkatu dugu ohitura bezala zinema entzutea, eta Aian sortu behar diogu koreografia. Nola rizkieten? Nik dantzan ikusen nahi zeituz. Ez, orain lotxa baten dit. Imanolek badakin nola egingo lukeen dantza, hau parranda giroan jarriko balute. Nik paso bakarra dakit. Egunon, baina ze pausoa, ze flowa. Imanol, ze flowa daukazune. Bai. Imanol González Gurrutxaga, egunon? Kaixo, egunon. Zer nago zaude? Ondo. Zuri ja dantzan ikusita gero hobeto. Ze bolita. Ez, flow bat zaukan, ez? Junere dantzan ari zen, ez? Goiuri bat ez, nik gero. Junen ikusten zaitu dala eta ni gainitzen behi da, beti ezela. Ni gauzetan hemen lanean, noski. Bai, beti ezela. Denetan egon. Tira, kontaidazu, ze proposamen ekarri dituzuen, kontaidazu, Zuri edo entzulei. Denoi, nik ulertzen bat zaituztet entzuleik, ulertuko zaituztete beraz,
denoi konta iguzu, Zina zure proposameni, Manol? Ba, gaur kostatu zait, ikusi dezuen bezala, baino entzulek ez dakiten bezala. Azkeneko aste honetan, gauza desente ikusten ditu naiz, baino edo gehien nahiago gomendatu dituzue, edo ez dia hain puripurikok. Eta gaur kontan ekarri dizuet 2005ko dokumental bat, kontu neukita, guain zinetan edo, azken guan dela gutxi estrenatu dan telesaile edo pelikula bat ez tetela ikusi, hemen txe, 2005ko Grizzly Man, izena un dokumentala, Werner Herzogena. Grizzly 8ak dira, ez? 8ak ez, hartzak, noski. Samar, nun? 8ak. Bueno, azeri bat baita bada bilandik. Hori da, horregatik naztu naiz. Bai, naztu ditut denak. Azeriak, 8ak, hartzak. Bai, eta da, kontatzen du gizonezko baten historia, azken baten dokumentala dator found footage, bilatutako edo eiredatutako irudi batzutatik, nun gizonezko bat egontzan, Amerikar bat, egontzan 10 urtez esango nuke edo 15, hartze zinguratuta bizitzen. Egoten zan denbora bat, egoten zan 4-5 hilabete beraiekin konbibitzen, eta gero berriro bueltatzen zan bere etxea. Hartzak hibernatzea juten zian momentun, bea bueltatu iten zan bere jatorrizko etxea. Eta azken baten, dokumental hone dauken berezitasun bat da gizonezko hau hilintzala hartz baten ondorioz. Spoiler? Ez spoilerra ez, porque dokumentalan hasieran ja gertzen da. Baina egia da, zuri kontatzen dizute gizonezko bat egondala, edo pertsona bat egondala 15 urtez hartzekin bizitzen, eta badakizu bere bukaera zein izango dan, edo badakizu dokumental honen arrazoietako bat zein izan aldan, ez? Egia da, beak, etzula hain garbi ikusi, baina, pixka dokumentalak horren ingurun baita hitz egiten du nola, bera hainbeste konfiatu zen eta pentsatezun ja hartzak konfiantza guztia hartu zutela beakin, konfiantza horrek eman ziola, paso txiki bat ematea eta azken baten baita asko garatzen du, ez? Ze gertatu zen eta nola gertatu zen, baino kuriosoa da ze motionek grabatzezun, bere burue grabatzezion eta modu batea bazebilen dokumentalat prestatzen, montatzen hasi gabe, baino bazebilen bere burua grabatzen urte guztioetan helburu batekin eta helburu hori izan etorkizunen dokumental batitia beri buruz. Baino, klaro, nik uste alare, eta dokumentala ikusten dutenek komentatuko deu, bat etortzen baina badeitzeitea onten honi buruz, baina kuriosoa da, nik uste ja hasiera batetik beak garbi zeukela dokumental hori etzula beak montatuko eta zerbait gertatuko dut zeiola baso hortan. Beak beti esatezun hor hil naizula eta hola pixkat, spoilerrez, baina detaietxo bat emateagatik, beak aipatzen du nola bere bizitzan drogatan eta sartuta egon zala eta oso gara itxarrak pasazitula, eta baten drogatan ezakit, baina alkohol mundon bai, eta hortik ateatzeko helburu bezala topatu zituen hartzak. Eta behantzako zen leku bat oso berezia eta oso bizitza aldatu ziona eta bizitza berri bat mantziona. Orduan, behare kostiente zen eta beak esatezun horril naizula eta berdin zitzaiola bertan hiltzea. Beak bere helburua zala hartzak babestea eta beraiek grabatzea. Eta aldi beren baita Werner Herzog dala zuzendaria eta parte narratzaia beak aipatzen du behai esker, Mutioni esker, izena esango izutela, ez dakitela Timothy Treadwell. Oli, bai, denbora gozien ebile muti esaten da. Timothyri esker lortu ditugula irudi batzuk oso berezik beste inorrek lortuko ez zitunak, ze karo, egia da, hartzan eta inguruko azeri eta animali ezberdinen konfiantza irabazizula, eta horrek albidetu zehantzula sekuentzia batzuk eta irudi zoragarri batzuk grabatzea bestela ezin izango zinak. Da oso dokumental bat, Bilbao Mendi Film Festivaleko giroan egindakoa, trailerra ikusten ari gara, streaming bidez jarraitzen dutenek irratsaio ere ikusiko zuten honezkero. Batetik nik bi gauza aipatu nahi ditut, bat ze animalia ederra den. Bai, ze hundia eta... Ze hundia, ze presentzia daukan. Eta bi, honek ere, hau izan daitekela genero bat bere baitan, ez ikusi izan dugula mendizaleekin, 8.000koak igotzen dituztenekin, askok onartzen dutela ni ziurrenik mendian
hilko naiz, gertatuko zait istripuren bat, eta horrelakoak ere ikusi ditugu dokumentalak horren inguruan, berak ere, zuk esaten duzunaren arabera, susmoa bazeukan, azkenean bere ogibide bihurtu balin bazuen hartzekin lana egitea, arrisku egoeran egon zitekeela uneren batean, oso interesgarria da ikuspuntu hori, ze orokorrean gizakiok arriskutik ihes egiteko joera daukagu. Ez zuetzara apropos jartzen egoera arriskutsuetan nahi gabe kokatzen gara, orokorrean. Espero dut, baina horrelako dokumentaletan ikusten dugu jendea, bai, bere kauz eta nahi duelako jartzen dela horrelako egoeraten, eta filosofia hori ere ikustea interesgarria da. Bai, eta azken baten beak aipatzen du, nola pixkanaka, Bernerrek aipatzen du nola beak ikusten du pixkanaka bere protagonista badijoan galtzen konfiantza, irabazten edan konfiantza basoakin eta hartzekin, baina pixkanaka baita gorrotatzen hasten dan gizakia, eta ez da ez du nahin hainbesteko lotura sentitzen gizakiekin, eta gehiago animalekin, ez? Eta, horrek baita, bai, dena justifikatzen du, eta gero baita badao beste puntu bat, dokumentalan bigarren parten horri kontra egiten diona, edo behintzet beste ikuspuntu bat baita ematen dizuna, ez hain romantikoa, ez hain, karo, esken ni bizitzan oso gazkin ebien eta baten honek salbatu indit, baizik eta, hor atzen badaudela beste gauza batzu baita. Baina, Timoti hau baita bastante kritikatu zuten bere garaien, esate zuten etzala paso hori etzala eman behar, gizakia eta animalian arten ezin dula harreman bat egon, ze bestela bildurra galduko zutela gizakiari, eta badaola arrisku bat zibilizaziora edo irira edo herritara gerturatzeko, eta hor bat baita beste gatazka bat, baina egia da, dokumentala lehenengo partea zentratzen dela asko romantizazio hortan, eta bigarren partean ja kontatzen dizula egia gehiago. Eta dago, sekuentzia bat goiurik ikusi zuna duela hilabete batzuk erakutsi niona, eta da, karo, Motillonek, Timotek grabatu zuen bere bizitza guztia, basikamente. Eta baita grabatu zuen bea hiltzan momentua. Baina dago bakarrik audioa. Gertaera horren audioa bakarrik. Orduan, dago sekuentzia oso kurioso bat, nun ikusleak ez duen entzuten sekuentzia hori, ez duen ikusten ez da, porque tapa jarrita zeuken da, orduan ez zaun moduik ikusteko, baino oso sekuentzia berezi bat sortzen da, goiurik ikusizuna, eta pixka traumatizatuta gelditu zena. Bai, beraz, ez dut gehiago hitz egin nahi eskena horrien inguruan, ze gero, ez nuen, lasai egin lo. Kosta egiten zait lo egitea orokorrean, baina egun horretan bereziki. Bale, nik ikusi gabe daukat, non ikus daiteke? Ba, ikusi daiteke Prime Videon eta Movistarren. Ados, enroaiti laportu barko dizkiot paseitzak. Zaukat ez bat ez beste. Nik laportuta ditut. Oso da. Asek igual. Baina, asko gustatu zaite proposamena. Badauka pixkat bai dokumentalean, baina pixkat Into the Wild bai fori ez? Bai, eta estiloa, eta bai, baditeke. Ba, izue, gaurko juntatuko zaizkit The Last of Usen kapitulo berria, eta zuen proposamenak. Ara, ze proposatuko du Inigo Antzensiok gaur puri-purian? Antzensio ditu jazu? Bai. Nik utzi dioten. Inigo Antzensiok zer proposatuko dugu gaur? Onartu barri zuet, sentsazioa dokadala The Last of Usen inguruan hitz egiten dara madala astero hilabete. Bai, onartu Horreko artean izan ezik, bai. Guk daukagula sentsazioa pixka bat matraka ematen ari zarela telesail honekin. Bai, egia da, aipatu nuen bazetorrela eta bazela pixka bat, denboraldi oso on baten jarraipena, eta aipatu nuen naizatzen ere proposamena izan lehenengo atala ikusita gero, itzuli zela, bum, indarrez, itzuli zela, benetan, ez dakit, telesail batek itzuli bar duen bezala, ez? Eta pixkat hori kontra jartzen nuen, eta honekin bukatuko dut nire matraka Wild Lotusen temporada berriaren kontra, ze ja, nahikoa da, lasai, ez dut gehiago ezer aipatuko horren inguruan, baina bai, nahiko frustrante izaten da, proposamen bat eskasa, bai, telesail bat gustoko izan duzunean, itzulera eskasa denean, eta aldiz, justu kontrakoa gertatu ez dela The Last of Usekin.
baina, eske The Last of Us dijoa azten, osea, laugarren kapitulua gaur bertan atera da, duela ordu batzuk, nik pentsatzen dut gaur gabean ikusiko dudala, eta orain arte, lehen 3 ataloietan, hirugarren ikusi gara daukazu? Arazo bat eukinon, zu Tenerifen zinen, eta itzaraldia zen gertatu, baina hemen bai. Eta ja, gero ez diteman asteak ikusteko tartea, nik astelenetan, nola, Beraz, zuni bezala zaude, astelenetan, kapitula iritsi orduan. Nire bikoteakin afaldu eta gero kapitula ikusten dut. Karo, orain biditut ikusteko. Hirugarren ez ikusi? Karo. Very good. Nago oraindik bigarrenaren doluarekin. Bai, bigarrena. Baina, bueno. Baina, hirugarrenak ez esango dolua asetzen dizunik, baina ematen dizu goxotasun puntu bat. Bale, hori zen ere beldurra. Eta engantzatzen zaitu berriro, nolabait, gustora ikusten jarraitzeko. Uste dut, The Last of Usen oso ondo sortuta dagoela, dena, proposamen teknikotik, iniz aipatu dut, mundu post-pandemiko horren rekreazio zabala, haundia, eta honek noski lotura zuzena du aurrekontuarekin. Horrelako mundu bat irudikatzeko FX efekto berezietan dagoen dirutza, eszenariotan dagoen dirutza, zenbat lekutan dagoen grabatuta, nondik nora dabiltzan, noski eragina dauka, baina, diru asko izatek ez du, ez dakit, nolabait meritoa erabat kentzen. Diroren aipatzen dut, zegero ikusten ditugu produkzio xumeagoak eta batzutan faltan botatzen da, ez, handitasun tekniko hori, eta ez kasu honetan diru asko dago, hori izan barra dago, diru hori nolabait ondo baliatuta, edo bintzate, diru horri etekin aterata daukate. Noretzako bereziki menklabea gidoian dago, iruditzen zaite trama dagoela oso ondo lotuta, telesaiak sortzen duela gidoi gintzan alako berezitasun bat, eta da pixkat, atal bakoitzak izan behar duela, ez, bere egitura propioa, urrengo atalerako amuar egin behar duela, eta dagoela oso ondo egin da, une oro. Nik, suposatze dut erantzuna badakidala, baina jokuan, ibilizea? Ez. Vale. Suposatze dut erantzuna badakidala, porque eta erantzuna hori zen. Pegatzen dizu boomer bat izatea ez dena joku honetan iniz ibili. Nien naiz ibili, eta bigarren kapitulua eta gero, postu nintzen pila bat, ez ibili izan. Ulertzen dut. Ze ikusi ditut sareetan jende asko reakzionatzen bigarren kapituluari, agian bi pertsona eta batek jokuan badaki zer gertatuko den, eta jokuagatik barkatu, eta besteak ez daki zer gertatuko den, eta posten naiz pila bat ibili ez izanak, ematen didalako seria jarretzeko gogo gehiago, eta sufritu behar badut sufritzeko, eta ondo pasa behar badut ondo pasatzeko, ze nire kuadrian bada pertsona bat, bigarren denboraldia ikusi baino lehen, jokoa bukatu nahi duena, gero ikusteko, eta ni nago erabat kontran, ze erabat ados nago gidoiak ematen dizula, ez dakit, historian sartu, eta badauka jarraitzeko nahi hori, eta gogo hori, eta nauka ni ere bastante engantzatuta. Alare esan barra duket, jendea oso ondo dabilela spoilerrak ez zitzen, zen nik bere garaien Juego de Tronosekin bai ikusten nun eguneko, eta enun etxo egiten urrengo gunea, ez ikusten nun goizeko 3etan, eta urrengo gunen klasea guten itzen, baino, goatzen naiz, ez banun hori egiten, goizeko 9etan sartzen izela klasea, eta moien Instagrametik lehenengo gauza ikusten nuna zala spoiler bat. Eta, esan barra duket, serie honekin gertatzen nahi dana dela, jendea da memeak egiten, eta aidia gauzak igotzen, baino dena da deskontekstualizatuta bezala. Osea, nik ezak gertatu den bigarren kapitulon, eta badakit, baina zuek kontatu jazuelako, baino ez banu jakingo, enitzen gai izango jakiteko memen bidez ze gertatu den. Orduan zentzu hortan, nik usteet, gizarte bezala, hobetzen nahi gala. Ados nago, Imanol. Eta nik esan barri zuet, posten naizela jolas edo joku honekin engantzatu ez izanaz inoiz, eta ez ezagutzeaz, ez bakarrik telesaia birgintasunez gozatzen dudalako zuk bezalaxe, baizik eta bestela joku horri erabat engantzatuta pasako nituelako nire bizitzako milaka ordu. Eta ez dut nahi. Komandosek lapurtu zizkidan bere garaian milaka ordu horiek. Komandos. Bai, komandos izan zan. Boina berde. Bai, okidoki. Okidoki. What, chaval? A sus órdenes, mi general. Recuerdo desbloqueado. Niko ezak izerdan. What, chaval? Es que oso zarra da. Bai, eski goiurik ez da gizargatik dena zagutzen duen. Nerea naia ibiltzen zelako horretan. Zentxa, bai.
1988an atera zen merkatura, eta horre bertsi ezberdinak egon ziren, baina tira, bai, mendearen hola mugan ibili zen telesaia. Esango dute jokua izan zen. Bigarrena 2001an atera zen, eta komandosen azkenekoa 2006an atera zen, Strike Force. Ikaragarrizko engantxa daukin nik joku horrekin, eta horregatik diot The Last of Us nola baite, dastatu ez izana hobe dudala. Xokeatu, nire nahiak idatzi ditu oraintxe bertan. Uste dut entzun duela, iritsi zaiola komandos, guau. Osan dañego. Bueno, hori da nire proposamena, ez dut askoz gehiago kontatuko, ze bestela denbora joango zaigu, eta zuek ere zuen proposamenak badituzue. Bai, nik adibidez? Bai. Bale, nik gaurkoan, askotan ekartzen dizkizuet streaming plataformetako pelikulak edo telesailak, eta gaur ekarri dut, oraintxe bertan, zinema aretoetan, dagoen pelikula bat, aurrekoan joan itzelako ikustera, Sulimaneren historia. Eta da pelikula frantses bat, asko gustatu zaidana, eta ze kontatzen du, Sulimane bada, gazte bat, jatorri Ginearrekoa, detorkina Parisen bizi da, eta bizitza hobe baten bila, Gineatik, Frantziara joan da. Parisko kaletan zehar ibiltzen da, janari banatzaile gisa, raider modura, baina hori egiten duen bitartean, Sulimane badoa bere historia errepikatzen. Ez? Hau da, bizikleta gainean doa eta badoa esanez. 2008ko martxoaren 29an, etxetik botan ninduen. Martxoaren 30an, batu nintzen ez dakize sindikatura. Eta horrela ari da, historia bat etengabe errepikatzen, bizikletarekin, etxez etxe joaten den bitartean janaria banatzen. Zergatik egiten dugu hori? Bere patua ari batetik zintzilik dagoelako, 2 egun barru elkarrizketa bat izango duelako, asiloa eskatzeko, Frantzian, eta orduan paperak lortzeko funtsezko etapa bat da elkarrizketa hori, eta elkarrizketa horretan kontatu behar du zer gertatu zitzaion, eta zergatik joan zen Gineatik, eta zergatik behar duen babes hori, eta asiloa zergatik eman behar dion Frantziako estatuak, baina Sulimane ez dago prest elkarrizketa horretarako, eta orduan horregatik joaten da, baina eta berriz historia errepikatzen, datuak memorizatzen, da drama sozial bat guztiz unkigarria, Paris kaotiko eta itogarri bat erakusten diguna, ez da Eiffel dorrea eta lurre eta sena ertzetik lasai paseatzen doan bikote baten pelikula bat, honek esan bezala Paris kaotiko eta itogarri bat erakusten digu, eta ez da bai da bat, plazaratzen du, batetik estatuak herritarren ongizatearen bermatzaile gisa, ze paper duen, edo zalantzan jartzen du paper hori behintzat, eta gazte migrante baten egoera jartzen digu parez pare. 80 minutu irauten ditu pelikulak. Eta ez dakit apropos eginda dagoen hori, baino laguntzen du asko giro itogarri horretan. Ze gaur egun 80 minutu ez da ezer, pelikulak egiten dituzte, 2 ordu eta piko, 3 ordukoak, eta ordan pelikula hau laburra dela esan genezake, eta horrek laguntzen du zu ere agobiatuta egoteko sentsazio horrekin. Ze ikuslea agobiatu egiten da Sulimaneren egoerarekin. Hau da, zu ere sentitzen zara urduri, 2 egun besterik ez direlako falta elkarrizketa horretarako. Zuk ere nahi duzu Sulimanek asiloa lortzea, eta Sulimanek estatuko laguntza edukitzea, ze ikusten da gainera, ze bizitza egoera kaskarrean dagoen, eta orduan joaten dira egunak, eta hurrengo eguna, eta ez dakitzen bat ordu barru daukat elkarrizketa hau, eta zu sentitzen zara unibertsitatean azterketa bat duzunean bezala, eta esaten duzunean, ojalá beste 2 egun edukiko banitu ikasteko. Ikusleak ere hori sentitzen du Sulimanerekin, zoragarria iruditu zait pelikula, zoragarriak iruditu zaizkit aktoreak, ez da bai da benetan plazaretzen duen ere interesgarria, eta ez dut spoilerrik egingo, baina pelikularen une batean, badago Sulimanek badaukat drama txiki bat, asko gustatu zaidana, ze horrelako pelikuletan, migrazioari buruzko pelikuletan, gehien ikusten ditugun dramak dira drama handiak, ez? Horrelako pelikulek hitz egiten digute asilo egoeraz, edo hitz egiten digute muga zeharkatzean hiltzen diren migranteetaz, edo hitz egiten digute pobreziaz, goseaz eta gerraz, baina egunerokotasuneko drama txikiak,
agian ez dizkigute inbeste azaltzen, baino migrante bat, spoiler, pertsona bada. Eta orduan, pertsona bezala, zuk ere, nik neuk egunerokotasunean izan ditzakedan drama txikiak edukitzen ditu Sulimanek. Eta orduan, lekua egiten diote drama txiki bati, eta asko gustatu zait, are eta gehiago humanizatzeko pertsonaia eta gertatzen ari dena, eta benetan oso gomendagarria pelikula hau. Badakit Canneseko zinema jaialdian arrakasta handia izan zuela, orain zinema aretoetan daukazue, beraz, joan ikustera. Hortxe Goiuriren proposamena, zinema aretoetan duzuen l'Historie de Suliman, edo Sulimanen historia, ez da egite... gazteleraz izango da gure zinemetan hegoaldean gaudenontzako. La historia de Suliman edazela ikusi. Eta l'Historie de Suliman, iparraldean ikusten duzuen ontzat, eta azken proposamen bat ere badaukago zuekin, Argentinara jo eta Marcos Tedinekin Eternautararen inguruan aritu aurretik, eta da, June Romatetek dakarrena. Nik nola aurreko astean Goiuriko hartu zian ez azkenean, nire gomendiotan askotan fantasiatik tiratzen dedala, asko zaintzai dalako, hortik jarraituet. Onartu zian ez ditula askotan ikusten hortik tiratzen delako, nik hortik jarraitzen dut. Eta ekarri dut trailerra denboraldi berria torrelako Wednesday telesaiarena. Gaztelaniaz miércoles pertsonaiaren telesaia argitaratu zuten ja duela pare bat urte esango nuke Netflixen, eta orain bi zatitan banatuko duten telesaia iritsiko da udaran. Abuztuan lehenengo zatia, abuztuaren 6an, eta irailaren 3an bigarren zatia. Ez dakit zertarako egite duten horrela, ze hau ezin daula ikusi. Baina, bueno. Miércoles pertsonaia bera ezagutzen dezue, Adams Familyko alaba da, bi trentzadun pertsonaia mitikoa eta oso makabroa dena, azkenean Adams Familia guztia bezala gauza makabroak gustatzen zaizkielako. Eta lehenengo telesaian ikusi genuen nola miércoles eramaten duten ikastetxe berezi batera, non badauden pertsona oso ezberdin eta arraroak, izan daitezken bezala gizotxoak daudela, edo sirenak daudela, denak elkarrekin dauden ikastetxe batera eramaten dute, eta han badago, trama ezberdin bat, gertatzen dira gauza ezberdin. Ni bazpare ez dut spoilerrik egingo, norretik ikusten nahi baduz, bada ikusteko telesail bat. Baina, bi denboraldiek oso lotura antzekoa dute, azkenean pertsonaiak errepikaratzen direlako, eta dramak jarraitzen duelako. Bukatzen du pertsonaia bat harrapatzen dutela eta kartzelara edo eramaten dutelarekin, eta trailerrean ikusi dezakegun bezala pertsonaia hori eskapatuko da, miércoles bueltatuko da berriro ikastetxe hortara, eta hor berriro hasiko da trama. Nik egia da asko gustatzen zaizkidala horrelako telesaiak, eta miércoles pertsonaia bera asko gustatzen zitzaidan lehenago, telesaia hau ikusita gero oraindik gehiago, eta bigarren denboraldiak bastante pinta polita dauka. Trailerra ikusten zuten bezala, edo ikusten ari direnek, hasten da miércoles ateratzen 8.000 milioi arma bere gorputzetik pasa behar duelako kontrol bat aireportuan, eta ateratzen ditu, eske gauza batzuk ez dizu, imaginatu ere egin ezin direnak, eta berari preokupatzen dion objektua da eguzkitako krema sartu duela eskuak berak poltsan. Hori da bere preokupazio nabarmenena. Eta hori niri asko gustatzen zaidan telesaia da, batez ere Tim Burtonen esentzia nabaritzen delako, niri asko gustatzen zaidan zuzendaria dena. Eta niretzat hori itxura ona dauka, batez ere pertsonaiak ez direlako aldatzen, badago bere lagunik onenaren pertsonaia gizotxoa dena bera, eta dena erabat kontrakoa den pertsonaia bat, kolore pila bat jazten dituena, oso alaia dena, eta kontra esan horretan badago edertasun polita buka. Eta hori, Netflixen argitaratuko dutela abuztuan, eta lehenengo denboraldia ikusi ez baduzue, ikusteko polita dela, Jenna Ortega beti bezala perfecto dagoela, eta
ikusteko. Hau fantasia da, baina giri. Piskatxo bat, aukera bat, lehenengo denboraldiari. Lehenengo denboraldia ikusi nuen. Bardu migaren du bai ikusi behar duzu. Bai, ikusi behar dut, eta Jenna Ortega asko gustatzen zaite egia da. Ju telesailean agertu zen, lehenengo bigarren denboraldian. Eta, aizu, neska jatorra iruditzen zait, eta Jenna Ortega ikustegatik, ikusiko dut. Bueno, hauxe proposamena Juneren eskutik, Wednesday, eta tira, guk Imanol González Gurrutxaga agurtu egingo dugu, eta guaz Argentinara. Zuera Argentinara joango zinak orain txe, Imanol? Bai. Ontzara Argentinan? Ez. Ja, ze pena. Bai. Ja, bueno. Joango gara beste batean. Saio oso baten ezakegu handik. Bai, beti gauza igual esaten duzu Madrid, erazkara joan orainik, eta bueno, egia da, saioa egiten dugun bitartean Marko Estedin egon daitekela asadoa prestatzen, eta justu saioa bukatu, eta bazkaltzera. Begira zean, no? Ose, sartu zaita bai patuta, hola, golpetik. Golpetik. Ez dugu janaria zitzegin behar orain, Ondo da, hobeto. Imanol González Gurrutxaga, eskerrik asko. Agur. Eta bagoaz, zuzenean, Argentinara bidean, Marko Estedin segituan agurtuko dugu, eta gurekin izango da, El Eternautaren inguruan hizketan. Naiz irratian, bigarren kafea. Escuché envido. Real envido, dije. Falta envido, carajo. Me salvó la campana. Me salvó la campana. Cállense. ¿Qué? Escuchen. Allá dura el aire, ¿no? Nieve en verano. Está helado. Martin Mortola Oestergel 1974an jaio zen. Diktadura militarrak, aitona, aita, ama, 3 izebak, haien bikoteak eta familiako hainbat lagun hil edo desagerrarazi zituen. Martin txikia zen, 4 urte zituen, aitona azkenekoz ikusi zuenean. Aitona, Hector Germán Oestergel zen, El Eternauta, komikiaren sortzaia. Martin orain, Netflixekin aritu da lanean, aholkulari gisa, ze urteak pasa dira, komikia lehen aldiz argitaratu zenetik, eta zuzendari asko saiatu ibili dira azkeneko urteetan ikusentzunezko hau sortzeko, eta azkenean egin dute, eta azkenean iritsi da, eta azkenean badaukagu, El Eternauta Netflixen, telesail argentinar hau, ikusiko zenuten, zuen Netflix kontuetan top 10ean dagoela, eta guk hitz egin nahi genuen honen inguruan Marcos Tedinekin. Marcos, zuk El Eternauta gogoan duzu noiz ezagutu zenuen historia hau? Apa, unon. Nik uste dut betianik ezagutu izan dudala historia, beti oso famatu izan zen hemen Argentina. Nik ez dut inoiz irakurri, komiki bat da, hori da, orduan uste dut guk guztiok ezagutzen dugula, baina inork ez du benetan irakurri. Hori da, guztate oro gertatzen dena. Hori askotan gertatzen da baita, On Quixoterekin, edo Romeo eta Julietarekin, eta horrelakoekin ez. Ezagutzen ditugu, baina irakurri, asko ez ditugu inoiz irakurri. Baina, orain irakurtzeko ezakit nagia edo sentitzen duenak, behintzat badauka Netflixen aukera, ikusentzunezko hau ikusteko, eta norekin, eta Ricardo Darinekin, eta nik aitortu bat dizut Ricardo Darinekin maite minutan hauela, Marcos. Bai, a ber. Baita nire. Talento handia daka, eta talento, eta beste gauza batzuk, ere, baditu. Baina, a ber, historia oso ezaguna da, guk ez dugu irakurri, baina gurasoek bai, ez da? Oso ezaguna da, zaharra dala ere, orain dela, 70 urte idatzita, eta orain badeko aukera Netflixen ikusteko, Netflixen gehien ikusi zen 3. serie izan zen ikuste asteburu honetan, nik asteburuan ikusi nuen lehenengo atala, ez dut dana batera ikusi nahi, gozatu nahi dut,
eta benetan nik uste oso ondo egina dauela, igartzen da, eta mundu guztiak esan dau, igartzen dela, diru asko jarri dituzela, bai, diru asko jarri dutela telesail hau ekoizteko, guztot, nabaritzen dela. Zuk uste duzu hor dagoela gakoa, Netflixek dirua jarri izana dela gakoa, ze komikieton eleberri grafiko honen egokitzapenak beti egon dira horrez, beti saiatu ziren telesail bat egiten, saiatu ziren labur metrai bat egiten, saiatu ziren, bere semeak ere, saiatu zen, eta Pino Solanas, zuzendari ere saiatu zen zerbait egiten, eta Pino Solanasen semea saiatu zen beste zerbait egiten, eta inoiz ez du arrakastarik eduki. Eta orain bai iritsi da. Zuk uste duzu horregon dela gakoa, Netflixek edo behartzela horrelako plataforma handi baten babesa? Bai, zalantza barik, alde batetik dirua, eta bezaletik bai formatua, ez da? Formatua, nik uste horrelako formatuak laguntzen du horrelako historioak bir sortzen, edo, berriro egiten, eta nik uste jendeari gustatzen zaiola, ez da? Holan ataletan guztia, bai, kontuan hartu behar da, bai, gaur egungo testu ingurua, ez da? Ze azkenean, bai, eta nauta nahi ala ez, badeko zentzu politiko bat, eta nik uste horrek bai laguntzen duela. Oso bitxia izan da, El Eternauta egin dela, edo iritsi dela behintzat gure hemen Euskal Herriko plataformetara, justo itzalialdea iritsi denean, eta uste dut telesaila horrela hasten dela, ez? Baita argia joaten dela. Bai, hori da, izan ere, lehenengo esenan, badauz hiru neska, ez dute spoiler askorik egingo, baina lehenengo esenan badauz hiru neska itxasontzi batean, eta itxasontzitik ikusten dute, zelan argia joaten da hori hiri osoan. Eta gero hasten da benetako historia, eta bai, hori da, horan hasten da, eta gia esan, Argentinen guk ez dugu olako historiak ikusteko ohiturarik. Osea, dinote, de terror edo olako beldurrezko historiak, ez ditugu askorik ikusten. Eta atzo ikustean, purtsu bat beldurra sentitu nuen, hori gustatu zitzaidan. Uste dut, gure publikoak hemen ez deko olako ohiturarik, baina nire ustez oso ondo eginda dagoela. Irakurri dudana da, hau askotan gertatzen da gainera, egiten saiatzen direla, horrelako produkzio globalak egiten ez, ze telesail hau egin zutenean, helburua bazen mundu guztian zehar estreinatzea eta mundu guztiko ikusleak edukitzea, baina irakurri dut esaldi bat asko gustatu zaidana dela, hemen telesail honetan argentinarrak, benetako argentinarrak dira, hitz egiten dute eta bizi dira benetako argentinarrak dira, beraien ohitura, beraien esaldi eta beraien izateko moduarekin. Beraz, bada telesail bat helburu globala duena eta hor ikusten da ez, Ricardo Darin kontratatu dute pixka bat berak ere nazioarteko proiekzio handia duelako, baina bada oso argentinarra ez da, Marcos? Bai, a ber, nire ustez hori da gakoa, ez da? Nire ustez publiko global batera heltzeko, behar duzu zure tokiko ezaugarriak bereiztea, bereizita. Eta nik uste dut hori serian egiten da, izan ere, seria hemen nire osoan garatuta dau, hemen Vicente Lopezen, orduan nik oso hemengoa zetitzen dut, baina nik uste dut oso ezaugarri berezia da hori, eta hori azpimarratu behar da, eta, por ejemplo, nik uste dut Euskal Herrian egiten badira, noizbait egiten bada olako serie bat, olako ezaugarrik bai, tokikoak, azpimarratu behar dira. Baina uste dut hori da gakoa arrakasta izateko, eta guk ikusterakoan, guretzat oso polita da, ze guk badakigu telesail hau mundu osora helduko dela, eta horregaitik mundu osoak ezagutu gaitu, ezagutuko gaitu. Gure izateko modua eta gure hitz egiteko modua eta hori oso polita da, eta guk ikusten dugu islatuta telesailan. Hori oso
nabaritzen da, eta polita da nik uste. Badago beste kontu bat, honi esker mundu guztiak ezagutuko duela, zuk esan duzun bezala, argentinarrak nolakoak zareten, eta zuen bizitzeko modua, eta ezagutuko du baita ere Argentinan badagoela gaitasuna horrelako ekoizpenak egiteko, baina badago beste elementu bat dela, agian honi esker jendeak ezagutuko duela El Eternautaren sortzailearen bizitza eta Hektorren bizitza eta bereziki Hektorren eriotza eta desagerpena eta diktadura militarrak izan zuen eragina. Hau ere bada pixka bat memoria historiko egiteko modu bat. Bai, zalantza barik. Nik uste dut, oso eztabaida handia egonda hemen Argentinan, eta egoten da orain ere, telesailagatik, jende askok irakurketa politiko bat egin du, eta nik uste dut hori zuzena dela, ze azkenean telesail baten atzean beti egongo da zerbait politikoa, eta, batez ere olako telesail baten atzean. Jendeak ezagutu behar du, Oestergelden historia, nik uste dut jende askok ez zuela ezagutzen, nik ezagutu nuen orain dela ezagit, 5 urte edo, historia, Oestergelden historia ez da hain ezaguna. El Eternauta bai, baina Oestergeldena ez. Orduan oso garrantzua da hori ezagutzea, eta bai, Mileik beti aipatzen du guda kultural hori, batasa kultural, hori beti eman behar dela, hori da berak izan dauena, eta nik uste dut, hau da, guda kultural hori eramateko beste era bat, Baina, ikusleak agian jakin behar du, telesailan ez dituela proklama politikoak topatuko, Telesaila ez dela, ez dakit nola esan, aldarrikapenez jositako telesail politiko bat. Badago, nik uste dut, aldarrikapen bakar bat, dala, eta hori da telesailaren esaldia, lema, inor ez da bakarrik salbatzen. Inozoa izan daiteke, baina, evidentemente, badeko zentzu bat, guk entzun dugu Mileik esan dauena, eta berak beti kontra dago kolektibistaren aurka, edo ezaki zer, orduan, naiz eta inozoa izan, nik uste dut esaldi hori badeko zentzu bat, eta irakurketa politiko bat egin daiteke. Ikusi beharko dugu, ze gainera, esan dugu bezala, Netflixen ikusi dago, eta gaina top 10ean sartu da, eta ni atzo sartu nintzen Netflixera, eta gomendioen artean, hortxe agertzen zitzaidan lehenengo postuetan. Badakigu denboraldi gehiago izango dituen ala ez? Bai, historiak behar duelako, hori da esan dutena, baina itxaron barko da, hori da pena bat. Baina, normala da, orain dira bakarrik 6 atal, eta gero ezakitzen bat urte itxaron barko dugun, baina bai, aterako da bigarren denboraldi bat, ikusita arrakasta bat izan dela, aterako dira beste batzuk. Orduan hementxe gomendioak, guk astelenetan beti pelikula eta telesailen gomendioak egiten ditugu, eta hemen badoa beste bat, El Eternauta, Netflixen daukazute ikusgai, nik ez dut El Eternauta irakurri, baina gauza bat bai irakurri dudala hemen artikulu batean, eta dela berez El Eternautako protagonistak 35 urte dituela, eta Ricardo Dariñak 60 piko. Orduan, espero dut beste guztian egokitzapena fidelagoa izatea, eta Markosek esan duen bezala, nabaritzen dela hemen dirua badagoela, faktura teknikoa dagoela, eta ederra izango dela seguro telesaia, baina, aizue, irakurri duenarentzat El Eternauta hori ere jakin behar du, euneko unean ez dela fidela egokitzapen hau. Grazia egin dit, Marcos Agurto horretik esan du, gatazka handia dago Argentinan honen inguruan. Argentinan gatazka handia dago, eztabaida handia dago guztiarekin. Zu Marcos gaur goizean geratzen zara lagun batzuekin, eta lehenengo gauza egingo duzuena da, eztabaidatu. Ez dakit, asteburuko partidari buruz bada ere, baina eztabaida bat oso argentino, ez? Bai, hori da gure izateko modua, beti dana oso pasio handiarekin, eta guk holan bizitzen dugu bizitza, orduan normala da bai, egia.
Eta gustatzen zaigu guri argentinarrek bizitzeko duten modua, eta gustatzen zaigu Marko Estedinekin, nolabait idiosinkrazia argentin hortara gehiago hurbiltzea, batzuetan gai korapilatsuagoetan, politika, ekonomia, milei, gora eta bera, beste batzuetan gai harinagoekin ere bai. Marko Estedin agurtuko zaitugu, plazer bat izan da, eta aste batzutan jarriko gara, berriro Argentinara begira, eztabaida ekarri duen gai horietatik guztietatik baten bat gurera hurbiltzeko. Bai, eskerrik asko, placer bat izan da. Agur, agur. Eta entzuleok, zuen baimenarekin, Argentinar gituko du gaurko saio, Andres Calamaroren flaka kantu aski ezagun honekin, Junior Romateti barguren da, torren astelener arte. Astelener arte. Goiuriz Izarandia bihar arte. Bihar etorriko naiz kontatzera Met Galaren kontutxoak, ze gaur gauean izango da, maiatzako lehenengo astelenean izaten da beti. Zure urteko gertakari gustokoenetako izango da. Nere gertakari gustokoena, bai. Nere kontraesanekin baita, nere kontraesanekin, baina modaren historian oso garrantzitsua da, eta orduan bihar etorriko naiz kontutxo horiekin. Dio zure lagun batek, gure lagun batek, 3 kontraesanetatik bera, ez dela ideologia, dogma dela. Hori da, eta gainera uste dut Julen desiatzen dagoela gai honetaz hitz egiteko. Uste baietz. Bera ere oso jantzia da gai honetan, eta arituko gara. Entzuleok, bagoaz, bihar goizeko 10:05 hemen izango gara, bien bitartean, Naiz Irratiaren programazioarekin uzen zaituztegu, oraintxe etxe honetan informazioaren txanda da eguerriko 12etan, Iker Gurrutxaga iritsiko da, musikariarekin, minutu batzuk beranduago zaindu asko, eta bihar arte, aio! Abriles olvidados en el fondo del placar del cuarto de invitados, eran tiempos dorados, un pasado mejor. Aunque casi me equivoco y te digo poco a poco, no me mientas, no me digas la verdad, no te quedes callada, no levantes la voz, ni me pidas perdón. Aunque casi te confieso que también he sido un perro compañero, un perro ideal que aprendió mal a ir y a volver al hogar para poder comer. Flaca, no me claves tus puñales por la espalda tan profundo, no me duelen, no me hace mal. Lejos, en el centro de la tierra, las raíces del amor, donde estaban, quedarán.
Keep calm and bigarren kafea.